Ikasle bati informe pertsonalizatu bat bidaltzeko jendearen atalan sartuko gara. Hemen, ikaslearen izena bilatuko dugu eta klik egingo dugu. Hemen ikusiko dugu ikasle horren informea zein den. Zein atasak ez ditu entregatu eta zeintzuk ditu entregatuta baita esleituta. Informe hau ikasle bati bidaltzeko, hemen goian ikono bat daukagu, sobre batekin. Sobrean klik eginez, hemen mezu bat idatzi ahal diogu ikasleari. Eta hemen gehituko dugu bere lanaren laburpena. Bidaliko diogu eta ikaslea horrela jasoko du. Hemen agertu da, avance de aguren prueba, prueba da nire klarrunaren izena, eta horrela agertuko zaio. Ezaztu eta batzuk pendiente dituzula. Eta hemen daude bere atasa guztien informazioa. Eta hori da guztia.